Kaixo artistak, zelangoaz letrekin, edo jabeto esan da, zelangoaz silaba trabadekin. Beno gaur, L-rekin doazen silaba trabadak landuko ditugu. Kasu honetan, sal, bil, mul, kol, tal eta bel. Eta nola landuko ditugu? Hor daukagun testu batekin. Orduan, lehenengo eta behin, badakizu ezin den estrategia, ezta? Marrazkiak begiratu, eta marrazkiekin pista baten bat hartzen duzuen. Hori bat, bigarrena litzateke izenburua, baina ez dago izenbururik, ezta? Gainidatzi eta irakurri. Orduan, nik esango dizuet izenburua, bai? Azoka galduta. Azokan galduta, esan nahi nuen. Horrekin pista batzuk izango dituzue? Bai, ezta? Beno, orain nahi baduzue pausatu bideoa, eta nik ez ere esan gabe, zuek lasai irakurri, itxarongo dut. Eta behin eginda, orain nire txanda. Atzo arratsaldean, saltoki, zebilela, koldobaik galdu egin zen. Saltzaile batek galdetu zion, zergatik malko horiek? Galduta nago, eta beldur naiz. Ez izan beldur, laster bilduko zara zure lagun taldearekin. Beraz, testua ulertzeko gauza batzuk gogoratu behar ditugu. Koldobaik edo koldobiken orden, protagonista da koldobik, ezta? Gero, horrekin batera, malko, zer da malko? Malko da berak botatakoak, behitu. Jarriko dut zoom, hemen daude malkoak, ezta? Zer gehiago, testua, bai? Aztertuta. Zer gehiago? Norekin hitz egiten du. Saltzailearekin, ezta? Saltzailea da saltzen duena, eta zer saltzen ari da? Oso ondo, danborrak, ezta? Beno, pizka bat, ulertu duzu, ezta? Orduan, zer gertatu zitzaion koldobaikeri? Zer gertatu zitzaion? Begiratu nola dagoen negarrez? Zer gertatu? Pentsatu, eta esango duzu. Hori bat. Eta bigarrena, nork hitz egin zion? Nor da berari hitz egin zion pertsona? Txarongo du pizka bat. Oso ondo. Koldobaik, koldobike, galdu egin zen. Eta zein da beste galdera, nork hitz egin zion? Saltzaileak hitz egin zion berari. Bai? Eta bukatzeko, 3 aukera ditugu, jarriko dut horrela. 3 aukera ditugu hemen, baditugu hauze, eta hauze. Eta hemen jartzen duena aukeratu behar dugu. Zein da? Txarongo du. Prest zaude? Batean esaten dute artilezko galtzerdiak, beroak. Beste batean, saltxitxak, bazkaltzeko eta afaltzeko. Eta bestean esaten du, opil egin berriak gosaltzeko. Orduan, hauek izango dira saltxitzak bazkaltzeko eta afaltzeko. Hauek izango dira opil egin berriak gosaltzeko. Eta hau izango da artilezko galtzerdiak beroak, ezta? Espero dut erabilgarria izana. Beste bat arte...